70. pasartea. Kristalezko begiak patologia kongenituen kasuan. Okulistaren itxarongelan, bezeroak franko egoten gara, bada. Beinola, negar-zantzo itzelak entzun nituen, haur batenak. Beldurrezko txilioak ziren, aurrez galdutako istiluak sortutako laborria lantu bihurtuta. Gerozeago, ama aurrak atera ziren. Aurra, amaren sorbandan burua eskoratuta, leher eginda. Ez zituen 3 urte izango. Nire txanda zen jarraian. Azer gaizki pasatu duen gaixoak, esan nion medikuari. Begirik gabe jaio zen, erantzun zidan. 10.000-tik bati gertatzen zaio mikroftalmia izeneko malformazio kongenitoa. Fetuari ez zaizkio begiak garatzen, ez betazalak ez malko gurinak ere. Jaio berriari begiek ez diote ezertarako balioko. 2 botoi zulo opaku izango dira beti. Baina buruko hezurren hazkundea guztiz bukatu arte ezingo zaio kristalezko begirik jarri. Konponketa erradikal hori beharrezkotzat jotzen dute adituek pertsonaren sozializazioari begira.